Joan den astean Bilbora joan zen baserria. Bilbon gaudela! Etxian, gustora. Talde gorrikoek auzolan proba bat irabazteko gai zirela erakutsi beharra zuten. Venga, hostia, venga! Baina galdu egin zuten beste behin ere. Maiderrek eta Telmok uste zuten izendatuak izatea merezi zutela. Puta mierda, ya está. Eta izendapenak argi zeudela zirudien. Telmo eta Maider. Baina emaitza beste bat izan zen. Unai eta Enekoren esku zegoen desafio probarako aurkaria aukeratzea, eta beren ustez ahulenak zirenen kontra egitea erabaki zuten. Bikote irabazlea, Maider eta Telmo! Maiderrek eta Telmok hobeak zirela erakutsi zuten eta baserrira inoiz baino indartsuago itzuli ziren. Hau dena lehiakideentzat erabakigarria den aste batean. Bikote aldaketa baitago jokoan. Hau da, baserria. Goienetxeatarrek ezin dute txabola atzean utzi. Lur jota daude gorriak. Ezin dute galdu taldea elkartuta eukiko duen bikotea. Ni positibo naiz, ni pentsatzen dut Maider eta Telmo. Bai. Porque ya auzolan probarako ya bat gutxioga. Zortzi gara. Zen egion bat gehiago. Unaien partez, hola, baina fuerte, unaien partez, fuerte. Zuri berezitzen gara. Niretzat harrera izan da, ez dakit olako bat eukideten noiz baitzen, ez dakit. Ezuek hauek bultatzia nahi zenuten ekipo bezala, o? Bai. Bueno, nahi unai galtziak ekizton pena mateit, Porque nik uste taldeako bergenula, tío. Importante dela. Bai, baina Eneko estratega bazan da Nikolako pertsonaik onduan ez du nahi. Unaiek ekizton pena bat ez da, porque mutil oso ona da. Baina bikote bezala sakan pertsona, netzako ez da merezi. Bueno, ekipo, guaz. Oso sentsazio honekin, arro gure ekipoataz, eta oso ondo pasa dugu. Baina gauza bat, kontuz eman, zein bidaltzen duzuen baztertuen kortara. Auzolanean dana emon, talde bezala jolastu, talde bezala pentsatu, ez bikoteka, ez individualki, ze azkenean jentea galtzen gabiz, eta talde gorria, finalera aldu gara. Garai ezen bardu. Venga. Haupa talde gorria. Agur, musu handi ba. Unaieri izango nioke hemendik kanpora lagun bet gehiago daukola. Gaur baserria aldatu egingo da. Gaur baserritarrek joarea jotzeko aukere izango dute. Eta baserritar zein kaletar biek dute kezka bera. Atzo azkenean jakin gion zezan joareana. Eta nik espero dut jokenek ez aldatzea, bestela, vamos. Ez. Nik uste kaletarren aldetikan guk ekipo fuertego da gaula behaile baino. Ni guztuan hone bikotiekin guain arte behintzat. Hola seitz espero eta nik aukera badao ez aldatzekoa, nik uste ez dut aldatuko. Nik ez dut uste gure taldeen inorrek joare joko dunik, baino agian beste taldeen, gorriko taldeen, Asierrek da Zigorrek bikote aldaketa eskatze dute. Irabazten baduen proba, joarean kontu egat, ekipu aldaketaren bat proposatu hola. Joari ez, bildurre ematen aldi uste. Niaz. Nire ere bai, bildurre ematen di. Bai. Baina, bueno. Nik ikusten dutze Asier etorri da irabaztera eta nik igual pizka bat haula. Ez, naiz berarentzat. Nik proposatuko baneko aldatutie, beste taldetik bilatuko nun indar gehiago. Tania bai indartxo da, zelebe ikusten zaio, ez bat txikia da, baina fuerte hau.
Baina desafiotarako eta igual porru jamiko dau. Jamiko dau, eta pilak ondo kargau. Osa, ni Asierreke aldaketa eskatzen badu, ni undituko nintzateke. Itota. Hartu dut ja... Konfiantza. Harreman handi bat Asierrekin eta nire partez. Ez luke aldatuko, ez. Oso posik dago osorekin. Eta petatu? Ikusiko dugu. Nik uste petatu jokoako ez daula aldauko. Baina, bueno, igual beste gozatzetako naxoko, beste taldeko Lucia igual naxoko, ez? Zakit. Denek dute aldaketaren aukera buruan. Baita petatuk ere, Luziarekin zita bat eskatu du eta Luziak ere interesa duela dirudi. Non guzea? Ni arribeko azu. Donostikoa. Arriba ez duzu zautuko. Zer da hori? Betelu, aguas betelu? Aguas betelu ez da? Ez. Neri más o menos bezalakoa dena berdea, barbol asko, egongo die igual ardi eta behi gehiago persona baino. Más o menos bai, ala da. Ala da, Nik Lucia hor lehenengo egunen ikusi nuen, ikuste zitzaion eska pijita bat hor, ziudadekoa hor, que se arreglaba, ez da gizarrak izer, da gaur inun indeun erronkak indaola, ikusi zaion eska gogorra, da ez dakit, indartxue oso. Da nik uste Instagrama eseikon izula bere garaien. Cuidao, no te fijaste. Nola hitz ezea Instagramen? Petatu hor karai. Ez nuen ikusi. Cuidao, eske. Uste eseikon izula, Bai, agian bai, eske... Demo desente... Urteek edo? Urteek igual ez. Hilabeteak esango nuke nik. Flipatzen nahi naiz, debera ezagutzen nindun. Osea, jarraitzen nindun Instagramen. Zeba jarraitu ninduzu? Ikuste zitzaizun hor neska nahi bestela pijita, no seke, guapi... Pijita, ni pijita, Joder, notatzen da, etorri zinen leheneko egunean zinen dela... Bai. Destakabaz, gaina seinalatu nizun. Ja, no, berez ni heldu nintzanean baita esan ze mutiko guapa dan, baino... Bai? No, benetan, Bueno, ondo da hoi. Bai. Mutiko majoa, guapoa, gaina jatorra, nahi etzaizkit bate gustatzen mutiko arroak, eta itxura arroa dauke, baino geho ez da bat ere arroa ez dakit, apala ematu. Sartuko izute mejores amigos. Ni egia esaten baizut ez dakatoi. Osa, dazkat 10 pertsona. Ni ez. Osa, da baino sartzen zaitut, osa... Nik uste feeling hona eukideola ez dakit, dena konversazioa surgintzen joan da, eta nik uste bata besteakin ondo moldatu gala hitzeiten, bai. Gustauko litzaidak bera ezagutzen jarraitzea. Erratia Zeba gelitu bargaren bera eta nik kanpon. Zeba. Bi behar duelako kanpon. Bai. Bi laun behar duelako. Errant Zeba. Errantzu Zeba. Errantzu de Zeba. Irabazteko zebio kanpon gehiatu behar duelako. Camilo, guaina zeio dena ondo izan da, eta guain ja hasiria a tocar los pelotas. Iazko edizioan zeresan handia eman zuen auzolan proba batean lehiatzear daude bi taldeak. Baina aurretik argi utzi behar da proba honek duen garrantzia. Bikote aldaketa jokoan dago eta. Goien Etxeatarrak, Bengo Etxeatarrak, ongi etorri auzolan proba honetara. Atzo, esan nizuen joarea gaurko auzolan proba irabazten duenak erabili ahal izango duela. Gainera, talde irabazleko baserritarrek erabili ahal izango dute. Bikote aldaketa eskatzeko erabiliko dute baserritarrek. Ondo entzun, azalduko dizuet. Joarea jotzen duen baserritarrak erronka botako dio beste taldeko baserritarrari. Erronka bota ondoren buruz burukoa egingo du baserritar horren kontra. Erronka edo buruz burukoa irabazten badu, bikote aldaketa gertatuko da. Baina kontuz, zeren baserritar horrek galtzen badu, kalera jaitsi beharko du. Ulertu duzue? Bai. Tira ba, gaurko auzolan proba zertan datzan, azalduko dizuet, klasikoa bihurtuko da, belarmetak egin beharko dituzue. Helburua argia da. Belarmeta onena
onena egitea da helburua. Horretarako, talde bakoitzean, 2 talde egongo dira. Hau da, zuek banatu beharko dituzue, eta 2 talde egingo dituzue. Lehenengoak hemen, behean geldituko dira. Eta eurek egingo dute, edo eraikiko dute belarmeta. Bai? Lehen da bizi metaziria egin beharko dute. Eta hor, ikusten duzuen belar bolatik, belarra erabiliko dute meta eraikitzen hasteko. Baina jakina, horrekin bakarrik ez, belar gehiago behar da. Orduan, beste taldekoek han dagoen belarra hartu eta belarra jaitsiko dute. Nola? Tirolinen bidez, edo tirolinak erabiliz. Amalur, belarmetaren gogoratzen duzu. Bai, ongi, gaina. Importantia da base txukun bat ikia, eta gio baitare garrantzia handia emango zaio sendotasunai eta alturai. Earki. Jon? Badakit azken aldian asko errepikatzen dugun gauza dela, eta igual aspergarria ere bai, baina kontutan eduki, bai, lana nola banatzen duzuen. Goian lanean ibiliko den jendeak ezingo baitu bera etorri eta behan lan egin, bai? Ondo entzun duzu, ezta? Orain beste gauza bat esan behar dizuet. Hemen desoreka dago, hemen 4 bikote eta hemen 5. Zuei esaten dizuet, jokoaren edo probaren hasierako ordu erdian 4 egongo zaretela. 4 bikote. Ordu erdi pasa ondoren, kanpoan gelditu den bikote hori ere, barruan sar dezakezue. Baina ordu erdia pasa ondoren. Argi? Bai. Zuek aukeratu, goian edo behean sartzen duzuen. Baina ordu erdi pasa eta gero. Ados? Segi. Zuk zigor, ze jende behar dezu, adibidez, ze jendekin moldatuko zeinen hemen? Nik hemen behian ikusteot, lehen aziet goizien ikustetan da behian ikusteot, porque hemen altu bimango dago. Ze jende gehiago behar dezu? Zapaltzeko zoze berdek. Zapaldu ningo. Hau proba beziatzen nagoen, porque bedarmetak egiten makina baz, orduan, haber gaur ondo nerbizu egin da ondo biltzen zen, da ondo urtetzat. Ni jugo naz vuelta emat. Bale, eta deskargatzeko hemen? Ni noa jugo nago. Nik zu goizien ikusten ditugu. Bale, eta deskargatzeko? Eta... Hau, eskoberiaz da, hau nuen imingua. Goizien? Hau, zetan, hori soki gora eruten korrike? Ez. Hasi dira hor, zuk hemen, eta nire izena ez zen agertzen, eta nik ez nahi zizertarako balio, zer, baina, bueno. Izaskun eta nahi, eta Urki eta Lucia goien jarriko nituzke. Eta behian jarriko nituzke nita Andrea, eta Edurne eta Barkatu. Zeba gelitzu gargaregu bilek kanpon. Nik uste pareja fuerte nahi guztet jut, bidane baserritar bezala meta egiten, ez da nik pixkat flojo goi guztet igual. Nik ez esan kanpon gatu nik esan nire iritzia dala. Bale. Sin más, nik ez egiten hemenek. Baina orde erdeitik aurrea sartza badaula. Bai. Nik nire iritzia eman dut, taldiantzako hobena dala ustet, eta hemen jendea gaizki hartu, baina nik uste hori dala hobena. Entzun momentu beten. Jokinen bakarrik esan dau bera pentsetan dagoena. Zuk aldo zu esan zure opinioa, da gero horrela zingo gobernua. Galetuz, zebak elitxo gargara, zuta nik kanpun, eta errandu. Zuk ez dakizulako, ez duzu ideirikan ez dakiz egiteko. Ez, errantzua zerbait parezi. Eta meta egiten, Edurne baino guztiko. Hau proba irabazteko, akaso orde erdi ateaztu esartu beharko zuela, Camilo? Ze azkenko gauz egiteko, ez? Ze azkenekoa. Proba irabazteko talde bate kanpon utzi behazten, eta Camilo jarria abestergatik eta zergatik kanpon da zen, ala tokatu lako. Erratia zeba gelitxu gargaren beratanik kanpon. Zeba. Bi behar duelako kanpon. Bai. Bi laun behar duelako. Errantzeba. Errantzu zeba. Errantzu ez zeba. Hau irabazteko zuen bio kanpon gehiatu behar duelako. Niño zeba. Zeba? Pues ez. Irabazin ere duelako. Neri eman arrazoiak. Zeba, beratanik. Ze ikustentzu gu bilek kanpun gelitzeko. Etzaga, falloik ikorrek ebiltzeko. Baina esan dit, bidane baino bete ikusetela Edurne metan gainean. Eta jazta. Bale, pues jazta. Ez zaite joitzen gaizki hartzeko danek. Guk pentsatu dugu, irabazteko, hoi pentsatu dugu bena izango ala, eta orduan ordu erdiatea sartuko dira, eta orduan jozala, eta punto. Ni adibidez ezin dut emonio opinioa, bazesteko tidari peso. Guain arteño ez de problemak euki. Esan zuek ikusten mazareten gai. Camilo, guain arteño dena ondo izan da, eta guain ja hasiga a tocar los pelotas.
Ez dakiat. Pues vale, isiltzen egitena. O sea, no importa, me lo callo todo y ya está. Ez dut derramar deuse. O sea, a mí no me toquéis los cojones. O sea... Pues mira, egia arrante iruditu zait aukeraketa bastante un poco mierda. Ze ez dakit ez juste eman arrazoi honak zeba gelitxu argaren bidanetani kanpun, nola bertzik diren los intocables. Gauz bat pentsatzen. Ondo molatuko ez beran, Lucia Zutani kanpon getzen. Ez. Bai. Txorraik ez, jazta, no, txorraik ez. Txorraik ez, ez ondo molatuko zegoien. Orde hor diata sartuko naiz. Baina ez dakiguz. Ez. A ber, Raura, eumekeri be. Urki ja, urki. Ez, orde hor diata. Txorraik ez, jazta, ondo molatu zegoien. Ez dakit ni nola ekin da bola. Urki, hostia. Azeptatu berrazio, kanpun gatu berdula batek. Han bat gehiotxu. Aber guan ikan desbentak izan hola, hostia, emateo bosturteko umeak gehala, tio, sokatira jolasten, tio. Tio, jazta, ez, pabila. Ez dakit. Nik ez ondo. Hostia. Urki pentsau, Auzolan probari hasiera emango diogu. Kamilo eta Bidane kanpoan dira, badakizue, adi lehiakideok. 3, 2, 1, lanera! Nik imaginatzen dut proba honetan ezinbestekoa dela metaziria ondo egitea, ez? Metaziria ondo sartzia sendo, oza, palankakin nahi dian bezala zolua ondo egin, eta gero ondo sartu. Ondo izte, ondo nago nik. Etxi, indarra dela gortu. Ja, ondo goio, lasai, ondo izanago, ondo goio. Vale, solta. Ainize, zu bera. Ainize, bera, jumarrakuzu. Jun bila. Guztia, jun, hartzen gero soka. Ulta. Batek tira. Lucia ezin du ikutu, Venga, Jokin, laguntza. Vale. A ver, errama kaminizu. Gorriek dagoeneko metaziriaren ostikoa jarri dituzte, eta ja hori jartzen ari direna? Bai, lurreko basia eukitzeko belarrak ez bustitzeko eta... Horri guai honea! Eldu handi pizka! Atxa gura pizka! Xup! Venga! Utsi! Bada torre! Baina soltetako nudu, Kontuz, Bigarrena talde urdinean bera iritsi dena. Bai. Venga, hostia. Segi hor. Ya, solta, fuera. Bai. Estos me han robado. Kontuz. Espeta, sari ere bai. Danza. Sarea!
ikusten da urdinak aurregotik dihoaztela, hirugarrena ekarri dute. Aurretik hirugarrena eta naiz eta hiru ekarri esango nuke besteak baino kantitate gehiago ekartzen dutela bidai bakoitzean. Urdinak? Bai. Bestik txuio txarro dago. Bai, suelta la hierba, que esté fino. Pinda huela sokia. Bueno, altueran ikusten baldin badugu urdinek ere badirudi hemendik, zuek esango didazue, pixkat altuago daukatela euren belarmeta, ez? Bai. Edo oinarria bintzat. Bai, bueno, zigorrek minutu gutxi batzuk emaki ditugu belarra prentxatu nahian, igual akaso horregatik ere oso garrantzitsua. Hoi da trinkotasuna lortzeko alegia. Belarra, ondoren belarra artean haize alik eta gutxien sartu eta ongi prentxatuta baldin badago, ondoren neguan urik ere ez zaio sartuko belarmetari. Bai, ikuste zaio igual, zigorre badakala esperientzia. Nik oso txukun ikusten dut lanian zigor. Eske bira, zer da, osan. Gero ematen zaio forma. Bai, behitik ez baina zaio ematen forma pollita izan behar da, un montu keloa hor beti. Ola imarra da berez, hola. Gintze pollitagoa meta hori, ze forma da hori. Baina, itxusigua. Bitu Kamilok ere esan dile, Politxagoa itxeko. Venga, aquí! Venga, aquí! Vale! Vale! Buena fundida, chaval. Adi lehiakideok! Bidane, Kamilo, barrura! Venga, Bidane, Kamilo! Gora doaz. Badakite dagoeneko beko lanaia guztiz kontrolatuta dagoela, ez dagoela jendearen beharrik, eta liskar guztiak edo asarre guztiak aztu, eta gogotxu hasi dira hauek lanean, Bidane eta Kamilo. Bai, Kamilo ikuste zaio hor dena ematen, Eitu ze pila inon, demo gutxi jan. Bai. Solta! Goi! Hortik esken du, Akordau gantzu! Joder, kentzeko zein Bai, goiz hemen behie zabala, puta madre. Kompensauta, ongi dau. Hori nik indit, Kamilo gau eman. Etzaldek, hori nik inditela. Libre, txile, Libre. Nahi baek nik iria, jasoko iti, nahi baek. Nahi bagan diaztu. Nik hor pila indan etxekan. Hor nik pila hori nik inditela. Utzi hor, pila! Ez tetela ikusinik. Hauen, dios. Fundiu inge hor goian bolak iten, da nik kontura hona izenako, haizan beste taldeko bat, urki, haizan, nire bola, nik ikusi detena, bintzat, haizan eramaten da zen diot, ize hori neria dek. Baina ez, hau libre dek, inorrek ez dik esan ezer, ja, klaro. Belar pila hori, ikusi dut, zeek ez zaukela, Jabeik ez zaukela, eta belarra pila hori, nik aztu dut. Hostia. Hartu, nagoze puxkoak. Jakete, nahi gabe kendu dizuegu. Hartu lasai. Kamilo, oi aztu! Utzi. Zuriala! Utzi. Barka. Hostia, es que... Tarea tío, me estoy aquí fundiendo para que los lo llevéis vosotros. Utzi pilloi! Utzi pilloi, bai! Buen Dios, tío. Urki! Utzi pilloi! Ni zerrak pilla, be! Utzi pilloi, hostia! Bai jozu! Urki! Oi, utzi! Nik ikaztu, lasai! Utzi jozu pilloi inda, bai? Guain utziko izu, lasai! Ego esan dit, bai, hartu zukau. Ja, hartu zukau, baina jakin zenbak endu izkiten lehenuo, Buen Dios. Que no, Telmo, tranqui. No, tranqui, no, tío. Buen Dios, tío. Talde urdinak joku zikina inez, talde urdineko batek. Egoien egon dan, urkik. Osea, hitzekin, urki. Segi zuen ikartzen. Burukin, Burukin. Hostia. Venga, ya está. Enaiz etorri honea eskamila, lasai. Venga, ez. Lasai, venga. Ostra. Joku garbie. Ni zer nakien. Bai, etzekizu nuen. Esan dizunen utzi. Bale? Lasai. Mentajangoa, zertako komplika bazu bizie. Bale. Bueno, eman aldia zuen, behar du. Bai, eman digu, bale. Eman dio zuen? Bai. Bale, venga. Eta urdinak akatsu berbera errepikatzen, leku berdinetik belarra hotzen horre jokin. Beraz, deskonpentsatuta dagoela, ez? Esango genuke. Bai. Atxau! Badator beste mantusa bat. Kontuse. Talde urdinarentzat.
Ea jokinek nola hartzen duen. Ikusi, hau. Handa! Zertu da zer? Euskoa jo, ez dugu bedarrik eta akaba dita. Eure ibetz. Eure esan pleatzen sardia ez da, kantue. Da abantzau, guk esaka eta saka, ez da abantzau. Kontuz, Bada segon? Ekarri bedarra horra fardutara, dana! Dios! Eske, bedarra harrapatzen badek ero ez dago, akabate metarik. Venga, gudea forma bego daukela. Venga, equipo, la hostia! Gazier, positibo, la hostia. Nik ikusten nire buru hobeto, belarra batxien goizen. Bueno, azkain erabaki du, metiek ero gora botateko alturi bidela. Ja, alturi bide, baina belarra bide. Un gora belarretan! Ekarri horra belar dana! Segi horrazte. Hau, gorra badau, behintzat. Azpiko oso gorra hau. Bo, ez da botako hau, Hurakanat. Camilo, gauz bat, gaizki hartu dek leno. Camilo. Ez que nervio bat zeitezuzki. Camilo, bakatu dengoa, Camilo, gaizki hartu dek baino. Goin fresko sartu ez, behin de lana hundi. Hombre, eta guden ja. Order de behan du sartuta, ententzek, que no te echamos de menos, ¿vale? Camilo, la hostia. Refi Rafa izan dio baino, beste zer, Vale, venga, la hostia. Zenbatu ditzagun, urdinek 13 bidali dituzte, gorriek 11 mantusa bidali. Txukunek, goiek eta berak. Bestela alferri haitu, hemen botatzen. Badaki zer esaten ari den. Txukun, goiak eta beak. Oide meta itea hoi. Badaki. Hoi 5 urten ez egeroiko. Ez dakit oso ondo ikusten duen. Baina eman posizio honian. Ez que nazten nahi, galdio, egon denak, ondo jarri behar daukau. Ez naztu. Egon ba. ¡Apa, chavales! ¡Venga, Gorri! Adi lehiakideok proba bukatzeko, 30 segundo! Lau, iru, bi, bat, lana amaitu da! Txikigoa da. Erdiz, Behar, ez, ni pixu eta rakatu. Horrek eski pixurik ez. Horre maina mete intxu, Ni hori erakutsi duen, nire mamak erakutsi dola egiten, eta behar meta hori perfecto ez da, baina ondo da inda. Pasa que faltako behar pilo bako lai dut. Enau kontura, ya, potruak ez ez. Enau kontura, ya, no te jode. No, hombre, tú, clipollas. Por culo, ya, tú. Ven a kontura, ya. Menos espabilado está hecho, chaval. Papera galtze itxezu, Papera galtze itxezu, kontrola imazu. Porque kontrola. Lanearra, Camilo. Lanearra. Camilo, ni puto caso, no ha hecho. Camilo, ni puto caso, hostia. Zer ez gizu, laportu indakoak? Bueno, kontura, ya, hostia, que zet. Hartu aguria, ya, goikua, no te jode. Nik ez dut ikusi biata pila indazakula. Gero ba, zuke zean da, bentsa utzi jozu, bentsate, bale? Bai, eta honek indizkio pilak eta... Bai, kontuatua? Bai, esan di, bai, hartua, bai, eman di pila. Jon, honeago dago,
Ama egiten da, hau ez da mogiko. Ze horrek etzauka, ja, koloreik. Horrek koloreik, zeo zein ere bat zehora. Ez dakize pasako da, baina, bueno, itxuraz nik uste dut irabazle, merezitako irabazle garela. Jose, prensatu dago, Bai, etzako beharmetan induna txukur indu, basak behara falta da. Eurenak izan volumena da, pertsona bate harin epinide orgoian, baina beharmeta hori haitxe bolara hundio dator, airango dira. Eurena esto, Más fuerte. Hombre, nahi nuke, hola txiki. Hombre, no te jode. Niretzat talde urdina izango da irabazlea, zemeta altu hau egin dau, da itxurosu hau dau. Uria gogorra dau, baina txikize. Epaileak ez dakiu ze balorauko duen. Goien Etxeatarrak, Bengo Etxeatarrak. Bukatu da auzolana, baina gauza bat esan nahi dizuet. Ikaragarria erakutsi duzuen talde lana. 2 taldetan. Ikaragarria. Talde urdinean nahi gelditu gabe egon zara. Goiko azenolako bizkortasuna daukazun. Urki, oiuak ezakit ondoko herritik ere entzun dituzte. Bidan eta Kamilo beranduago sartu badira ere, indarrez eta gogotxu, danak, jokinek nola hartzen zituen belar sarekadak. Talde gorrian, Asier petatu, hainize, ikaratuta ditu gara. Tania, oso ondo ibili zara. Benetan. Zer, oain zer? Tentsioagatik? Bai, oza guztia. Ni oso harro sentitu naiz niranekin, baina bai, denbora guztia seinalatuta ikusi naiz, baina bueno, oso harro. Telmo? Ja dagoeneko aurpegiko keinuak ezagutzen ditut zureak, eta bai, Telmo, zer? Bai, azarre. Azarre, zergatik? Ez da, hemen lan erdia bestia egiten, ez da ona. Zer gertatu da belarrekin? Ez da, ni garrapau diot baten bati, hortik nire belar bola garrapatzen, baina bueno. Nik bat garrapau diot, honen bestia, honek betik ikusi du, ez da. Nik arpe izango dira. Belar tortoak, nire torto horta ajun nahu eta inor bueltan etzeoken. Zertzeon? Belar inor etzeola, belar tortoa zeoken. Eta nik inor ezteat ikusia. Nahi bai metaren ikin goia tiria. Eta gero, beti hori, oin nereak, nire ja eskutan zamakian. Eta gero, nire laguntzaileek belarra eman di, ez? Nik, etzakit, testi guztazka. Bai. Izasko, no, ze esatezu? Bai, eman dio. Zakit? Bai, hori bat. Iguala, Zer ez? Ez. Ni belarra hartu ya, da zeon tokiti. Bai. Eskerreti, eskubiti. Ni bildutakoa. Nola bildutakoa? Bildutakoa ez, behin, torto bat, hartu ya. Ibildutakoa balinba, horti aurre ez diat bildu, nik. Segipa. Ez. Bakarra ibili naizela, eskubi ezkerra. Eta zuek ezkerrea jun nahi bat zinuen, librez dinako zuen, Badakit urduri zaudetela. Asko dago jokoan. Hemen ere aurpegi serioak. Bai. Zezuek egindako lana ikusita, ez dakizue oraindik irabazlea zein izan daiteken? Bueno, nik argi dakat, baina azkenean nik ez naiz aditua, nik ez eta une bizitza oso egin orduan bazain. Alperrita argiok itxi, espadakizu. Hoi da, azkenen, auskalo. Aro? Zuk badakizu, Asier? Zuk badakizu? Jauze batak itx. Eurepe bedarrak itxi itorte izan da, eta etxuri imon bier da, goizien arro da bedarra. Guk indune gogorren ja, hurakana bat hor behorizte mogiko. Esan di, arro estu esan di, nik ez diat haitu. Arro utzi behaztan, nola utzi behaztan. Gogor behomiko du metiek. Hori eskua sakat, hori beradoie. Erditxi gorako. Eta uku bile sartu barure, hor ez tozu sartu go. Hortzeo belar askotaz egutxio, hemen baino. Ba, itxura txikila bada, bai. Txikiagoa berez. Erabakia zein den esan aurretik, zaila. Oso zaila izan dela. Bi adituek esan diate. Bueltak eta bueltak eman behar izan dituzte, baina azkenean
Auzolan proba honetan badago talde irabazle bat eta talde galtzaile bat. Auzolan proba honetan talde irabazlea honako hau da. Talde gorria. Vamos, hostia, venga. Lortzen. Por qué? Por qué? Bai. Zer esan duzu? Lotxagarri. Zergatik? Bueno, ez dakit. Nere usteta. Arrazoiak badaude? Bai, biratu eta meta ikusi, beste ikusi, bueno. Itxura izan da irizpide bat, baina ez da bakarra. Bale. Eta talde gorria, zorionak. Eskerrik asko. Zaila izan da zuen bidea, batez be, auzolan probetan ez duzuelako irabazi. Orain arte. Orain irabazi duzue. Badakizue horrek zer esan nahi duen, ezta? Baserria zer den jakingo duzue, eta hori ez da gutxi. Zuek ordea, badakizue, gehienak txabolara, baina bi baztertuen kortara joango dira. Hemen hartutako erabakiaren arrazoiak emango dituzte adituek. Non? Negutegian. Gero arte. Zorionak, Zorionak. Zorionak, txo. Zorionak. Que no, zorionak, txo. Nik usteet begibiztakoa dela nork irabazi duen. Azken finean, ni lasainago, pozik, kriston lan hain deulako, begibiztakoa da nork irabazi duen, bi metak ikusita, ikustea, bideotan dana ikusiko da. Orduan, lotxagarria iruditzen zait hartutako erabakia. Xokian nau, ikusiko negutegien ze pasatzen den, eta nik esplikazio batzu behar dut, porque uste nagoen irabazitza zauko gula. Hainbestetan amestu duten garaipena lortu dute gorriek. Zama handiak kendu dute gainetik, baina batez ere atzean utziko dute txabola. Dana jaso berbau, hauei ez dio bezerrelagako, hau nik. Hable, me cago en Dios, la hostia. Ikuste aldezue, porroa. A tomar por culo. Hala, aztua jatzak, motel, nahi oita aztua jatia. Me cago en Dios. Aleo! Nik ez dut gauza botako, baina negutegian kriston movida gongo da, Iritsi zaie urdinei txabola ezagutzeko unea. Berez gogorra den tokia, are gogorragoa da haserre bizian dagoen talde batentzat. Sarreran lokatza dau. Hostia, que guarros, no? Baserrian oso ondo gonga, beroaz eta, baina ontxe txabola ezagutu dugula, hotza dekot ni bilurre, hotzako itzi gabien, eta ber zelan pastan dugun gabien. A ber, lasai, hau baino makurrago daukagu atxazos i baztertuen txokora. Bueno. Ez gerun mereziarren, baino, bueno. Gaur heldu da negutegia bixi-bixia. A ber, arrazoi ematen duzkuen, eta listo? A ber, zaitzaki. Ez arrazoiak, aitzakiak. Bai, ni me gustot, baina bueno. Jokin, a ber, zerotik amarrera zenbat? 10 en la injusticia dauki deuna. Ole, gracias. Baten batek, bikote aldaketarik nahiko balu, altxadadila eta joarea jo dezala.
Talde urdinak ez du oraindik porrota onartu, eta negutegira azalpen bila joango dira. Baina gauza guztien gainetik baserria hankaz gora jarriko duen elementu bat izango da protagonista. Joarea. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, ongietorri negutegira. Eskerrik asko. Azen olako aurpegiak ikusten ditudan, batez behor. Baina hemen talde gorria da irabazlea, zorionak, ja dagoeneko baserrian sartu zarete, ez? Eskerrak. Eskerrak. Poste naiz. Eta talde urdina batxabolara. Bai. Lehenengo aldia da zuentzat ere, bai? Bai. Orain arte. Ongi ibili gara, ongi. Oso ondo ibili zarete. Eta gaur be bai, super ondo indogu. Galdu duzue. Jakin dezagun, beraz, zuek zergatik galdu duzuen. Amalur. Uste dut nahiko argi utzi dutela hasieran 3 arau importante zila. Estruktura, sendotasuna eta altura. Sendotasuna, etzun bate ona, orduan alperrik antzan altura matia. Baserritar guztiek, bai talde gorrikoek eta bai talde urdinekoek, badakizue belarmeta baten funtzioa zein den, bai? Udan, moztu dugun eta lehortu dugun belarra negurako mantentzea. Hori horrela izateko, belarmetak funtzio batzu bete behar ditu. Alde batetik, ziria, talde urdina sendoa zen, baina ez egon ongi zentratuta. Jon, honeago dago, Bai? Belarmeta, ez zegoen atonduta, belarra arro zegoen bazer batzutan. Eta garrantzitsuena, kantidadez, bai, lana ongi egin dezue, belar kantidade handia zegoen, baina ez zegoen ongi presatuta. Ni bezala dakizue, euria egiten duenean, belarra ongi presatuta espalin badago, ura barrura sartuko dela eta belar guztia akabo, bai? Talde gorrian aldiz, meta ziria zentratuta zegoen, behartzen lekuan eta sendo. Hau ziria erdian dago. Belarmeta atondua eta ongi orraztua zegoen, batzuek lan handi hartu duzu hortan. Ongi prensatuta, bai? Zigor ikusi dugu hasieratik beraiek pertsona bat jarri dutela soilik belarmeta prensatzen. Pertsona bat galdu dute hortarako, eta ongi atonduta. Beraz, gure arrazoiak horiek dira, belarmetak, beraien belarmetak funtzio hori beteko luke, zuenak ez, eta horregatik hartu dugu erabat. Ni hona ados. Zergaitik? Nire esangoiak meta bat bestia jarri iretxeako hartu behar da, neguako, eta zeinak hartu gugek. Nik gorria dudari gabe. Baita nike. Hor badakiu kantidadez gutxi do, bai, klaro, gutxi do. Baina eske bestian Jesukriston pilazute eta horre urila sartu eta hortikan erdila o gutxi jo, aprobetsatzeko. Baina bestean metare ez taliatu. Nik horri deitze jo meta erdie. Belarmenta baten funtzioa zein da. Horki, zu badakizu ni bezain ondo zein den funtzioa. Zuk lan bikaina indezu, kriston belar pilak harri dazu. Baina alperrikakoa da, belar hori geometan ez balin baduzu ongi prensatzen, ez balin baduzu ongi atontzen, badakizu belar hori ustelduko dela, eta belar horrek ondoren ez daka funtzioik. Nik horregatik proba bukatu eta berehala hartu dela hortzekoa, ju naiz, ziazu bukatzen da gero entzengo jazu. Proba bukatu bezain pronto, lahortzeko hartu dut. Ara ju naiz, metari tira indiot, zuen metatik belarra erresatea dut, goiko aldetik. Meta gorrira ju naiz, tiratu dut, eta nipa dios, handik etzan belarrik atetzen. Kozea, prensatua dago hau, Eta zuk, ongi dakizun, belar meta batetik lahortzekoak jun, eta belarra zuzenean atetzea, ez tala... Ja, prensatu dien, belarrik itzaukelako. Baina zuek prentsatu alduzu ez zuena? Gainen ibiliko ban ba. Ni gainen saiatu naiz ibiltzean da zanpatzea. Ni meta baten, leheno, garai baten behintzat, beti person bat izautu izan diat, prensatzen, gainen zehatzen. Bai, person bat, hoxe ala dela, baina jaitsi gabe. Antxe, denbo guztian zapaltzen, edurne, zu jaitxitzen zinean, ez? Bai.
Hoi orduan ezin da ondo zapaldua, egon? Zigor ikusi dugu, barkatu, hasieratik, ez da metatik ez da jetxirein. Hasiertzeon, hasieratik atontzen. Zapaldu egali, memiko da ez da? Bai. Meta hori ongi jartzen, eta petatu eta tani ebili dira, bazterreko pixarra bildu gora botzen, eta zigor ez da metatik jetxi. Zapaldu, eta zapaldu, eta zapaldu, buelta, eta buelta, eta buelta, eta buelta. Jokin ez da gustora gelditu. Hauek esandakoak entzun dituzu. Entzun bai, baina onartu ez. Zapalde, hor txegatzea, ez da. Hemen bagoitza behiritzileaga, neria da, meta hortan ez zala belar asko izorratuko. Hauena, zuena baino okerragoa dela pentsatzen duzu? Txikigua, gorra bazeon, belar gutxiko eta denboa gehiago zanpatzen, gorra gua bazeon. Baina meta bezala nire ikustet. Zuena hobea zela? Nik bai. Gurien behar gutxi oso, bai. Baina hori aiziek ez dago botako hola. Ez guria ere. Guria ere ez. Lasoion. Urrun urte arte utzi, urrungo urteko baserri arte baietze horren bilak. Uste dute. Bai, bustita. Ikusiko dugu. Zona bustita, seguro. Seguro. Bai. Gorriena sendoagoa izan da? Ganien beguk pisue mindu, bai. Gogortasun emoteko. Trinkoagoa izan da orduan? Bai, zigorrek bera baino pisu gehiago deko. Nik uste dut izin dela ez tauri haukin bedarrik. Belarra askorik ez duzu egeitxi. Belarra kudeatzen edo belarraren kudeatzen telmo izan da, goian. Nik jetxi deten guztia ba ustet ez da ez zaitela iritsi. Proba bukatu denean ere urkiren kontra zerbait esan duzu. Ni hain itzan belarra jetxita, buelta maten uneako esketze hon. Da nik ez da gu ez ginen nahi belarri jaizten. Ni belar pila hortagun nahi zenen, inor bueltan ez dut ikusi. Ian, zuek berantzin jaudeten. Eta gero ikan beti esan dira, nerea dek! Osea, nik pilautakoa nire taldiantzako guan. Honek atentzioa dituzu eta nik baten esan dizut, hori nerea da. Baita pasatu da hori. Eta utzin dizu. Eta utzin diazu, hori baita, baina zuk bazenekin ez zala zure, zu aizinen biltzen, eta zu aizinen multzokiten, zuk badakizu. Osea, ni multzokiten aintzen nibanekin, zen multzo uzten nun. Esateko multzo garbie etzan. Zehon ba, belarra bueltan eba baina bazparean juntzea. Arrazoia egitzatzen Kontra ez da bere honean sartuko, así que igualdo. Ez, eta nik esaten dut, osea, urkikin lana ba gu hiru pertsonakin dut lana. Osea, berai ez eukin bat belarra biltzen da, beste hiru ba... Aurki hostia! Oain ondo pentsauta nahi honean, denbon erdie, etzan da humanitzen, goien. Zeratik esaten duzu? Erdi ekarrita, meta igual, emango ziun balioko atzean da. Guk egin dugu gure estrategia izan da, meta txukuneitea, eta... Ni iruditzen zait, alture gehiago behartu lan, belar meta horre. Eurena? Bai, ni pentsatze baietz. Ez dakit berriz esatia pena mezidun, ozue zeatik ateko zean. Ez dakit. Baina hori ez duzu onartuko. Altuera irizpide bat izan dela, baina ez dela bakarra izan. Hoi da. Beste irizpide batzuk ere kontuan hartuta. Hortan utziko da. Sendotasuna izango epa importantena, ez? Ez dakit. Bai, nik uste dut bai bera nahi dagoenea esan izin da azkenean, haukin dago legu, bedarge hau horregatik indogu altura hau, eta horregatik ezin izan dugule prentza hau azkenean. Zuk hoi esatia ulertze, ez? Azkenean zuetzea basarritarra. Eske, beak hoi esatia, sendotasunik gabeko meta, ez? Sendotasuna ikuste di ordea. Baina gugea adituak, ez? Talde urdinean, akatsa izatekotan, basarritarrena izan da? Nik esango nuke, baiet. Nik badaukat zerbait kontatzeko edo komentatzeko. Kamilo eta Bidane. Zerbait gertatu da liskarren bat ez da, Kamilo? Bai. Galetut, zebak elitxo gara zutanik kanpon. Bi behar duelako kanpon. Bai. Bi laun behar duelako. Erraltze ba. Erraltzu zeba. Erraltzu ez zeba. Ez, pues ya está. Kanpon gehiatu behar duelako. Kamilo, guain arteño dena ondo izan da, eta guain ja hasi a tocar los pelotas. Ez zitzaitela ongi iruditu gu bileri kanpuztia. Eta orduan saltatu jokin pixko eta urkirekin. Bai. Bueno, gero, egia esan, ordu erdi kanpoan izan zarete, txintxo gainera, esan behar dugu, eta nik seinalea ematean, barrura sartu zarete gogo handiz. Eta lan handia egin duzue.
barruan izan duzuen aserre hori, Kamilo, buelta eman diozu baita ere, ez? Bai. Bueno, ona da. Oain beste gauza bat. Dagoeneko badakizu, ez da? Talde gorriko baserritarrek izango dute aukera, joarea jotzeko. Jotzen duenak bikote aldaketa eskatuko duela, esan nahi du horrek. Bai? Talde gorriko baserritarrak. Baten batek, bikote aldaketarik nahiko balu, altxadadila eta joarea jo dezala. Tania, badakizu zer esan nahi duen horrek? Bai. Eta? Ez nago ondo, bai. Gogorra da hau entzutea. Bai. Zure bikotekideak bikote aldaketa eskatzen duela. Hasier, zergatik eskatzen duzu bikote aldaketa? Bueno, beraz, ez dekota arazorik, ondo eruten gara. Bueno, ikusten du orokorrin taldientzako ahulena dela. Hasier, taldearentzat edo zuretzat? Taldea eta neuk, iso. Neupe ez dut ikusten berangan portentu itxel bat. Zuk irabazi nahi duzu, baserria. Bai, horretan etor nahi, bai. Horretara etorri zara. Bai. Hasier, baina esaten duzunarekin, Tania, zuretzat zama bat da. Prueba batzutarako, bai. Orokorrien behitu du. Danatarako ez da izango. Tania. Bere arrazoiak editu eta ez izango. Aula zarela pentsatzen duzu, uste duzu? Igual gauza batzuetan bai ez naiz, porpento fisiko bat, baina, bueno, gogak epintzen ditut, jazta. Ba, Hasierrek ez zaitu bikotean nahi. Jazta. Zer gertatuko den hemendik aurrera, hori jakin behar dugu. Hasier, joarearen aukera erabili duzu. Beraz, talde urdineko zein bikotekide kaletar hartuko duzu Taniaren ordez. Nahi. Nahi. Nahi zer? Txarto, ez dut gure. Izaskunekin ondo zaudelako. Kristona. Super ondo. Izaskun ere emozionatuta, inkituta ikusten du. Bai. Ez da notizia ona zuretzat. Pena emango dizu, Hasierrek irabazten badu? Bai, handia. Neuri bai. Sentitzen dute, baina... Baina besti.
da momentu erreza. Ez da momentu erreza, baina zuk aukeratu duzu. Bai. Da nitako arriskue. Baina nik jakin nahi dut, zure taldeko kideek ze iritzi daukaten honetaz. Maider? Ne iruditzen zait, beste behin, Asierrek taldegatik indola. Ez berak estrategia pertsonala duelako. Zeo behar deu. Osea, zeo behar deu probatan. Maider, baina esaten duzuna, oraintxe bertan esaten duzuna ere, Taniarentzat ez da erreza izango. Neregatik esango galue ulertuko nuke. Bai? Nik bai. Nik baserritar... Tania, ulertzen duzu? Bai, ja, eske palizak ja, etotzen ari dira ja, atena jarraian orduan, ja, ez esango dut. Maiderrek esaten du, Taniaren aldaketa ez duela berangatik egiten. Taldearen onerako, hala uste alduzue. Ni bai, ez dut uste beregatik enik eunik. Ze askotan itzen izan dugu pruebak inaurretik eta hola, eta nik uste taldean beire ikeula aldaketa. Orduan, Tania taldetik kanpo nahi duzue. Eske ez da hoi. Hori galdetzen dut, edo beste erabatera esan da. Tania, beste batengatik aldatzen baldin baduzue, hobe zuentzat? Eske denak ez da ona gauzu zitan. Igual aspektu hontan beha aulena dela, pues igual bestakin konparatuta. Baina eske bat beharra da, eta kasu hontan beha izan doa. Igual beste kasu batean, pues besteat izangoa. Baina eske... Asier, zuk bikote aldaketa eskatu duzunez, dagoeneko erronka Izaskuni, bota diozu. Bihar, buruz buruko bat jokatu beharko duzue. Irabazizkero, Asier, nahi zurekin egongo da, eta Tania Izaskunen bikotekidea izango da. Baina, eta hori Asierrek ja aurrikusi du. Zer gertatuko da Asierrek galtzen badu? Asier, kalera jaitsiko zarela. Izaskun, Asier, bihar zita bat daukazue, bikote aldaketa Asierrek eskatu duelako. Talde gorria, Basarrira joango da, talde urdina Txabolara. Gaur, inorrez da joango baztertuen kortara. Bihar arte beraz, gau ona pasa. Eskerrik asko. Asierrek lortu du nahi zuena. Basarrira lehiak eta irabaztera etorri da eta Taniarekin ez du aukerarik ikusten. Izaskunen aurka garaipena lortzen badu, nahi bereganatuko du, baina galtzen badu, kalera jaitsi beharko du. Ba tristen hau, ze tokatu jatenien Izaskun ikusenaban kriston baserretara sala eta gainera emakumie, eta ni oso girl power naz, eta betetan nabaia beregaz geratuko nintzela, eta espero bizera erabazti eta beregaz jarraitxe, egiz esan. Buruz buruko Asierrekin eukikoet, nik dana emangoet, aber parejeanek behiz etortzan. Asko botakoz faltan. Basarrira iritsi dira gorriak, baina Asierrek eta Taniak badute oraindik negutegian gertatutakoa hitz egiteko beharra. Zure aurka ez dagote zer. Oso ondo eron gara honetan, bueno. Erabaki bat hartu behar zen da. Nigatik, taldeagatik. Bueno. Aurre behar dugu, bestikaz konponduko zara, ni txera alna joan. Bueno. Ez da etxea joango. Bueno. Oberena zara, eta dakizu. Bueno. Nik gaurko negutegia niretzat txarrena izan da. Oso gaizki pasatu dut, eta bakarrik negaregin nahi nuen. Ez da, irabaziko duzu hau jo, beraz. Ikusiko duzu. Ez egin negar,
ze hasier niretzat nahi bat bezala da. Asko maite gara elkar eta kriston pena ematen digu, baina bueno, joko bat da eta jazta. Zier, galdu ezkero badakizu zer gertatuko den. Kalera jaitsi beharko duzula. Buruz buruko hau irabazi duen lehiakidea honako hau da. Baserritarren batzar berezi batera doaz Asier eta Izaskun. Bertan, espero ez duten berri bat jasoko dute buruz burukoaren inguruan. Atzoko gaueko negutegian, Claudio komentatu zuen bezala, buruz buruko bat izango da, baina nik informazio bat emango dizuet, bai? Zuek jokatuko duzuen buruz burukorako, 2 laguntzaile baserritar aukeratu ahal izango dituzue zuen taldetik, bai? Asier, buruz burukorako aukeratutako laguntzaile baserritarrak dira. Petatu eta zigor. Nire hautaketi injerrana izen da. Baina, bueno, Maider eukidot buruen, zebera estrategiak eta pentsaten abile da. Izaskun, buruz burukorako aukeratutako laguntzaile baserritarrak dira. Urki eta Jokin. Urki eta Jokin ondo neukita, buruz buruko onta, kriston gogokin noa bain. Bikote, zorte hon, eta buruz burukoan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Apur bete eskolokado orengo epaien formazioek, ze pentsot bakarkaren bidela eta laguntzaiek elegiteko orduen, ja buru beste buelta bat egun doztu. Mengea ba? Jonekin joan geha, batzarra indeu, esan die aukeratzeko 2 laguntzaile. Ni bakarrik haitu beharren behakin bakarrik, behak 2 aukeratzen ditu, eta ni beste 2. Eta Urki eta Jokin aukera ditut, eta kriston babesa, zer zuen ondon bentzat, eta Asierrek aukeraketan entzun donen, arpegi aldatu zaioz. Pentsatzen zon, beha nire aurka orduan zezken boleto guztik. Irabaztera, ekipo. Hau, honea, nahi gurekin! Asier konfiatu ikusten nun, banak azala proba eta pixkat fizikamente igual nagusi sentitezen, da oain hostiar hartuko zen. Baserriak beste irteera bat egingo du buruz burukorako. Asier eta Izaskun aurrez aurre izango dira gautegi zarteagan. 2 baserritar eta helburu bakarra biek, nahi alboan eukitzea. Egunon lehiakideok. Egunon. Egunon Izaskun eta Asier. Egunon. Ongi etorri buruz buruko honetara. Asier, Taniarekin hitz egiteko aukera izan duzu, lasaiago hitz egiteko aukera izan duzu. Berak ulertu da, Baskanin berak aurrera segiko dago, da nik etxera zuteko arrisku dekot. Arriskua ikusten duzu? Arrisku itzela. Urduri zaude? Apuret bai. Beste aldera behitxute, respeto apuret. Izaskun, nola dago nahi? Nahiko lur jota. Azalduko dizuet proba edo buruz burukoa zertan datzan. Sega apustua da. Ordu beteko lana izango duzue, baina 2 txandatan. Lehendabiziko ordu erdian, lehiakide bakoitzak izango du 10 minutuko txanda. Bigarren ordu erdian, ordea,
Izaskunek eta Asierrek bakarrik moztu ahal izango dute bedarra. Buruz-buruko honetan irabazlea izango dena, belar kilo gehien pilatzen duena izango da. Argi dago, ezta? Kontuz, arau gehiago badago eta, Jon. Sarean ongi bildu eta ongi lotutako mantuso horiek soilik pixatuko ditugu, bai? Alperrikakoa da, belar asko moztu, bazterrean gelditu, ondo bildu gabekoa, bai? Bueno, Malur, zer esan nahi diezu? Denbo erdiak pasatzen dianean, ingo da lehenbiziko pixaketa, hor jakingo da zeinek dakan abantaila. Orduan, ja, bigarren ordu erdirako ere hori datu importantea izango da, garrantzi handiko datua izango da, Zuen estrategiak egiteko. Zure laguntzaileak ikusita, ze esperantza daukazu, Izaskun? Ota, tio, arrasa uingo duok, baina ni biliko naiz hor paitxal xamar. Segan baten batek esperientzia handia, omen du behira, urkik nola behiratzen duen. Aurrete pixka debilitakoa. Asier, zigor eta petatu dauzkazu. Bueno, ni bakitxe eurek etekoin dana emango dela, eta alik onduen ingo dela euren lana, eta gero neure pentsure belan asko dau, eta nik dana emangot. Estrategiak finkatu beharko dituzue, eta horretarako tartetxo bat izango duzue orain. Segi. Asko jetxik gabe, inbezu hola, baina hemen atzea etorrit gabe. Tik, horrea, tik, hola, gulpe txikin. Laguntzaiekin asmatuet oso soik, beto-betoik. Honak. Eta sege apuntea ataskatzen bazat? Ni ondo nengo naiz, eta ni urrungo golpea esango izuen nola jo bez. Ni oso nervioso nau, ze besti segalari jetie bat profesionala. Da bestie be, nire beste gitxin ez da. Nik ez dut inoiz moztu belarra segakin, da ni ako jondatu nago bizkat. Bueno, moti aldana emot. Aldena bildu denena bildukot, baina eske moztu beldurra ematit. Jakin bagoten sega izango dela, maiderra aukeratuko nuen. Okidu olako duda balden, ze bera ikusten dute intertxue igual, baina tanatan daki apurubet, da denetari dauelez, beran falti apurubet badekotoin. Adi, lehiakideok! Buruz-burukoari hasiera emango diogu! 3, 2, 1, lanera! Jarri, jarri ondo. Asierrek bakarrik egiten du lana, hor ikusten duzu Urki, aholkuak ematen dizkio Izaskuni, ezta? Bai, Urkik esperientzia nahiko baduka, eta nik uste horrek konfiantza handia emate diola Izaskuni, berak ondotik jarraitziak. Aldiz Asier ikusten da, bea bakarrik bere burua salbatzeko bezala, ez? Badakala esperientzia. Jarrian nibelauta, esku, nibelauta. Oida, nibelatu esku. Utzi lurren. Segi. Asier ondo zoaz, Lehenbiziko hilara bukatu du, Asierrek. Ara, oraindik Izaskunek bukatu gabe dauka? Bai. Segi aurrea, lasai gu aldatzen egin eta behar aliboan txildatua. Segi aurrea. Gu aldatzen egin, segi aurrea. Hortxe. Ez jarri nervioso, Gu egia izketan, pazientzia. Segi goxo. Arnaz hartu berbazu hartu, arnaz bat, Oen diluzio do. Segi goxo. Ne funtzioa, Izaskun pixkat lasatu eta pixkat altzan bezala, burua ez behotzia, behai konsegok emanez, pixkat burua behai libratu eta lasaitasuna ematia atzetikan azkenian pixkat apoiatu eta launtzia. Bueno, lehenengo begirada honetan ze ondorio atera dituzue? Asierrek lantxukuna, dena txukun mozten du, eta Izaskunek, altura gehixiokin, hor moztu gabe. Esango nuke 10 zentimetro edo galdu dituela, goragotik mozten ari da, eta azkenian tirada berdina, hor 10 zentimetro bost ustea ez da berdina. Venga, Asier, oso ondo, venga, Asier. Segi, oi bai. Bentaja bude izatea zen, Ondo zoaz, oso ondo zoaz. Adi lehiakideok, aldaketa! Koini! Bai. Zuzarraztu jozu. Herri zebe, Izaskun. Urki eta petatu. Ara, beitu. Ara, esan behar dugu petatuk aurretik esperientziarik ez zaukala. Eta Urkik ordea, Jon? Urkik esperientzia asko, eta ikusi zaio
denbora gutxian zenbat metro bota dituen, ze zabaleran hartzen duen sega. Zenbateko terrenu hartzen duen, segakin. Petatu ikusten dugu segan bakarrik. Urdinek ordea, Hemen harritzen hauna da, nola jokin nahi den demoguzian urkiri aginduak ematen, eta askun bakarrik biltzen, ez? Bai. Bota. Ahí va. Ai! Hei! Maila horrekin bukatu hau emango eta korrika hasian, Ni bota sega bukatzean. Kauen dios, ikusi petatuk arazoak omen ditu, zer gertatzen zaio? Esango nuke, zuk aurrez komentatu duzuna, ez? Sega ez doa lurrarekiko paralelo, ez du posizio honetan sartzen eta punta lurreran sartzen zaio. Joder, me cago en su puta madre. Hola. Es que estoy mauzen, tú. Estoy de la mauzen. Hartu arnaz bat, bota sega, ahí va. Segi, tutu. Venga, aurki. Konturatzen gara, talde gorrian, 5 minutu pasa direla eta ez dute sega zorroztu. Hauek minuturo edo etengabe zorrozten ari dira. Segi, urki. Oidek. Bukatu eta leheno bezala sega hartu areakun, Bukatu eta sega hartu. Venga, abella, bota hoi, hartu hau. Segi. Venga, urki, venga. Gorriek ja dagoeneko, sarean belarra sartu dute. Ja dagoeneko itxi dute. Itxi dute, lehenbizikoa, bai. Aguanta, elegante, harrapatzen egatuk, elegante urki. Segi hor. Adi lehiakideok, aldaketa! Jokin ikaragarri, zabalera izugarri hartzen ari da kortean, eta zigor, petatu baino txukunago, eta baino, akats berdin ikusten dut, materiala oraindik ez dutela zorroztu ez zaindu. Baina, harritzen zaidana da, 20-30 minutura goaz, hauek ebakitzen jarraitzen dute eta momenturen batean biltzen ere jarri beharko dira. Ni pilea iken hasi bezoiat, Izorrozu golde. Sega potu zidak? Sega potua. Hasi dira, urki eta izaskun belarra biltzen. Joki, alperri mozten aiza ezin badeu jaso. Hoi da, gakoa. Adi lehiakideok! Lehendabiziko ordu erdia bukatzeko 2 minutu falta dira! Ate mosketo ya, Azkar, mosketo ya. Venga. Kendo. Lindo eskoliakin. Ahí va, utzi. Bota. Ekar, kendo. Sartu. Kendo, eskuarea. Adi lehiakideok! Lehendabiziko ordu erdia bukatu da! Gelditu! Jokin! Geldi! Orain! Belarra pisatzera! Eta difentzia handik, Hemen nik uste, beste taldeko baserretara baino txukune bakiula. Ez, esperantza pixkat emateit urrungo probako, bentajare kilotan usteet egongo gala ez, 200 kilo bentaja, 200 kilo bentaja, eta... Ni nahiko gustore bil nahi, da ikuste duten moduen, badekote aukera. Lehiakideok, belarra pisatuko dugu. Talde urdinarekin hasiko gara, beraz, lehenengo mantusa, pisatuko dugu, aurrera. Vale, joain bota gora. 43,20. 43,20. Bigarrena.
11,1. Urrengoa. Menta jakuko, hori seguro. 38,8. 11,9. 11,4. Talde gorrikoen belarra pisatzera joango gara. Oitadatzi, oitamaz. Berreunda zazpi. Berreunda zazpi. Iruro oitamar, koma behatzi. Gorrien pisaketa bukatu da. Jakin dezagun, ba. Amalur, zenbat belar kilo talde urdinaren zat. 423,40. 423,40. Zenbat belar kilo pilatu dituzte talde gorrikoek. Talde gorriak pilatu dituzten belar kiluk 307,2. Beraz, talde urdinak, talde gorriari atera dion aldea honako hau da. 116,20 kilokoa. Urdinen alde, buruz burukoaren bigarren ordu erdia falta zaigu. Badakizue, bigarren honetan Izaskun eta Asier egongo dira segan. Pero nuen eureke bat profesionala eta bestia behondu ibilitako izan da alde gehiago atakostela. Izaskun, bigarren zati honetan, ikustet oso ondongoa da. Konfiantza hartu eta aurrea. Aldia 116,2 da, nire ustez aukera dekotez. Uste dute Asierrek tortillei buelta emango jola. Lehiakideok, buruz burukoaren bigarren ordu erdiari hasiera emango diogu. Oraingo honetan, Izaskunek eta Asierrek bakarrik moztu ahal izango dute bedarra. Beraz, adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Lasai, ondo zoaz. Venga, oso ondo Asier, venga, Eman golpe hemen, golpe eman. Segi, olaxe. Goxo. Oso ondo azaz, ataskatzen nahi da beste. Venga, Asier, una máquina, Hola. Lasai. Aztu da. Hola. Hor. Altuxio pasasen. Nola ikusten duzu, Oain arte. Asierrek aurre hartu dio, baina pertsonalki Izaskun lehenengo txandatik bigarrenara teknikoki asko hobetu du. Ez azkeneko minutu hauetan oso fin da konfiantzakin ikusi du. Bigarren saio honetan nahiko ondo hasi naiz eta nahiko konfiata hasi naiz. Bentaja hundia izateatzen. Asier, Erdi edeztu emoztu behaiek. Hola, nibeldu hemen. Hoi zorroztin bat deok, gero. Bai, honekin hasiko, guazen, hartu arnasa. Zu terri oinez, Zu oinez. Goxo, berriz, Hemen jarri behian. Goxo, punta esartu. Proba erdia baino gehiago, denpora nahikoa pasada eta imaginatzen dut euren gorputzetan ja nekea nabarituko dutela, ez da malo. Naita nahi ez sumatu behar dute. Ba, hemen. Hau lotu inbio bia, Zuk esan, hau sartzea? Bai. Hartu ba. Hori bai. Ebaiteko, bai. Erkizia, hor Izaskun, hor. Oso ondo, Izaskun. Hor. Venga, Asier. Venga, Asier! Izaskun hemen ikusten dugu nahiko nekatuta, Bueno, ez dakit nekatuta edo bere burua lanean zentratu. Bai. Ez dakit, bai. Ez zaio auskoa oso berotu ikusten. Zukin horrez behitu, Erkizia. Segi zurien Izaskun, goxo. Venga, Asier, venga, hori. Venga! Venga! Bota, segi. Kristo sozein dezu. Sartu goxo. Mira zipilen da. Segi aurra Izaskun, goxo. Segi aurra, perfecto. Horki makina bat, bera bakarrik dena bildu du. Izaskunek moztu ez duna berak arrastalorekin arrastratu du eta sartu du.
Eta bestean, alde batetik petatu, Asierrek egindako lerroi formaman, eta bestalde zigor, Aurreko proba izan genuen, meta itekua eta ikusi izan, zigor ze ondo moldatu zen, meta gainean eta txukun zapaltzen eta gaur ere Matusa ondo zapaldu eta txukun pilatzeko. Utzi. Ta madre. Zu oinez, hartu ernasa. Altxabesuak eta hartu ernasa. Zer beixos? Asier. Aldiak inoia sobra. Venga, Asier, venga, ondo. Puto amo. Venga, oso, oanda garaia izaskon. Adi lehiakideok! Lana bukatzeko 5 minutu falta dira! Venga izaskon. Segitu dira. Venga. Goxo. Venga, moto. Zuk aldatu mazteko. Adi, urkik ja dagoeneko, bigarren Mantusa lotzen. Sarea lotu du ja dagoeneko, 3. gorriena orain. Venga izaskun, gurea data. Indako bolak hartu, indako bolako zea bolak. Ebaitzaku! Adi lehiakideok, lana bukatzeko 2 minutu falta dira. 3. Mantusa egiten ari dira, azken 2 minutu hauetan urki badoa, baina oraindik ez du sarea lotu. 2 minutu baino gutxiago. Zabaldu bosketoia. Ondo, de puta madre tu zigor, de puta madre. Zabalduta hau. Adi lehiakideok, azken minutua! Biltzaldituko zaurkin. Goxo. 3. lotzeko ez dakit justu biliko da urki. Hemen 4. lotzen ari dira. Laugarrena. Laugarrena ez da oso beterik egongo, baina. 30 segundo lana bukatzeko! Sartu dena. Kontu zatea. Venga, 10! Eskukin da sartu elbotik. 5, 4, 3, 2, 1, lana amaitu da! Erki, Hostia, ito marroa. Ura nahi batzen bizkat. Apoiatu bizkarrian, edian. Apoiatu berrazu, numatxo apoiatu. Venga. Una máquina, Hostia, tío. Inda dau. Guk azkenian 3 pila koskor osatu jugu, eta bestiak belarra asko moztu dute, eta nik uste behanean kilo desente gehiago jola. Beno, lehiakideok, talde urdinan pilatutako hau da, Izaskunek moztutako belar horrek zenbateko pisua duen, jakin behar dugu oraintxo bertan, az gaitezke. Vale. Hogeita 2,7. Urrengoa. Berrogeita 11,5. Lehenengo bikin bentagateko. Hirurogeita 10,7. Beraz, guztira, 154,9 kilo. Oain gorrikoena. Eunda 54. 154. Eunda 48,6. Hirurogeita 2,5.
62,5. Tamar. Guztira talde gorriak 385,1 kilo lortu ditu. Beraz, 250,2 kiloko aldea gorrien alde. Orotara. Aldea kilotan, 134 kilo. Buruz-buruko hau irabazi duen lehiakidea honako hau da. Asier, zorionak, Asier. Asier, zuk joarea jo zenuen, erronka bota eta ondo atera zaizu. Asier. Ondo, baina bestera beurtelei. Bai, arriskoa egon data. Bai, beste taldi ikusitxe. Bueno, eta hau guztia egin duzu, bikote aldaketa eskatu duzulako. Bai. Horrek zer esan nahi duen? Asier, hemendik aurrera, zure bikotea nahi izango dela. Izasko. Zeingo dugu? Zuen taldea, talde gorria, indartsuago ikusten duzue, aldaketa honekin? Ni bai ez esan. Bai. Indarra fizikamente, bai. Ikusi berria zelan datorren taldera, bai. Zelan datorren taldera. Izaskune, jakingo du. Oso pertsona hona da, ondo junga talde horta. Ez da gaiztokerik. Pena sentitzen duzu orain? Bai. Zeingo dugu? Tania, joango zaizu. Aldaketa. Bai, ez dakit nolakoa da baina. Una. Proben beharko dugu. Neska ona. Bai. Bueno, buruz-burukoa eginda, bikote aldaketa izango da, Asierrek hala eskatu zuelako eta berak irabazi duelako. Taniari ere, notiziazuk eman beharko diozu. Berak zer espero du? Bueno, berak nik bueltatie. Bueltatie, bai? Onartu dau. Onartu du ja, hemendik aurrera talde urdinara pasatuko dela? Hori nahi izin du berak. Taniak esan doz goizien, berak nik irebazti egu daura baserria programia. Bueno, lehiakideok, Asierrek eta Izaskunek egin behar duten lana ez da erraza izango. Euren bikotekideei honen berri eman beharko diezue. Zorteon, eskerrik asko. Joarea jota buruz-buruko eskatu nebenien, irabazteko asmo eukidot, irabazin jot eta posik. Buruz-burukoa galduet, nahi galduet, eta arroain Taniakin zemuz moldatzen nahi zen. Ez mentira. Jodio, du. Sega izan du. Ez da sinisten. Ez da sega izan. Ez gezurra da. Jokin da zeuden du, zer nahi zuera? Ez da sinisten. No, gezurra da. Oso gaizki aritz. Oso gaizki. Gezurra da. Asier. Super gaizki. Ja. No. Ez. ¡Estoy oliendo! ¡Hostia! ¡Joder! Zarte super txarra. Asier sartu denean, kriston emozioa, eta oso pozik nago, eta besarkada bat handi bat ematera joan naiz. Tu vas akorda nahi, Ikusi hostinin da horan eskuzabalik hartxie gauze edarra da hori. Lagunek eitxie irebastitaz aparte oso gauze edarra da. Txaldeon. Duelo hain deu. Segan itea tokauzaku.
Eta galdina. Bete terkotar. Algo me bueno. Bara. Kriston golpia izan da nitzako esan dudan moduen izaskunta nire baserritarra. Eta ontxe bertan, ez dut ikusten nire burue hemen, izaskun ibari, baina enbier. Baserrian ez da ezer berdina izango. Asierrek buruz burukoa irabazteak lurrikara ekarri du bi taldeetan. Bikote aldaketan parte hartu duten 4 lehiakideen artean bera da pozik dagoen bakarra, baina ez zaio axola. Lehiaketa irabazi nahi du eta helburua argiago ikusten du orain. Biek dire como, daudezela hor gotin, en el mando, como los protegidos. Zeintzuk dira? Bikote hau, eta baita. Txabolan guaitzegea, eurrek ekartzen, horko zeak iten, beste batzuk txabolan lasaian, goizen zue piztu eta aneon, zu ondo honean. Pues bira, hor konpon.